Zuek, Begoña, zuen denporan Eliseak agintauen asko, ez da? Holan, hainbat jateko, porkuntza, antoletik urtzaiako napurrupa jatea boroara. Baserrita da, hane fruteo eta bortzatezan asko eta. Da kolkoera bat bete dikarteko, jate guntzen Rosariora bazela. Rosariora, txakarapeten gateko. Eta gero baserri zan apurretu hona, da ara eta nintzen. Nanskatu amak ez izen, moak ez izen, zeto ezten egite. Amendatu artetxezea. Artetxezea? Artetxezea. Zato, zauruk idokanak eta zagarrak, zafantako zagarrak eta parekuk eta koiuzure nahikoa, alaba, buru motor erte. Alan zitzen gure, eta beste batzuk gizago, kutxe mazen lehtzen lekuet, beti zagarra zuten norantzi, Gero gune konfesotia ez da hori ez da bekatu. Baina hori konfesauen behar izaten zen duen gero? Ai, hombre, eta benitentzi pini igual. Penitentzia zelangoa, ze penitentzia? Ba, hiru agur maria, holango zer. Ba, daigo sartu da razoguzkin dute.